Bai, Jon, hurrengo astean enba sindikatuak 30 urte beteko ditu. Bioi tokatu zitzaigun hasiera haietan lanean elkarrekin aritzea enba sindikatuan. Zu izan zinen enba sindikatuko lehen presidentea. Zer balorazio egiten duzu Euskal Herrian, nekazaritzan, sindikalgintzan, 30 urte horietan bere garaian ate berri bat irekitzeari buruz, ez? Zer balorazio egiten duzu 30 urte pasa ondoren? Ez da lehen balorazioa, hile txuria hartetzen hasi zeigula eta kilo batzuk gehiago dauzkagula gorputzean, ez? Baina, bueno, garai desberdina zian baita ere. Orduan, sindikalgintzan, nekazaritzan baita ere, politikak eragina handia zuen, eta gehiegizkoa. Nik uste dut momentu hartan politikak eragina gehiegizkoa zuen, eta enba sortzea horren ondoriotako bat izan zen, ez? Pixkat atzera begirata zer lortu dugu enban, bueno, bai, baserritarrari laguntzea, enek lagundu nahi dion bezalaxe enbak ere baserritarrari laguntzea nahi izan du, eta behar bada lortu deguna da, ordun zeuden, esango genduke zenbait giro nekazalgitza eman nahi zen bide batzuk, nik esango nuke oraindikan ere bultzatzen nahi dian, ekologia inguru, ekologi radikal baten inguru, esango nuke, zen ni ere ekologista konsideratzen naiz, ekologi radikal baten ingurua behar bada bideratzen ari zela ikusten genuen, ez dakit zuzen edo oker, baina eta guk uste dugu beste enbatikan nekazaritzari ikuspegi enpresarialago bat eman nahian jardun gerala, ez? Eta ez dakit lortu dugun, baina oreka hori behintzat euskal gizartera ekartzea lortu dugula. Hau da, baserritarrak ere enpresariak gerala, bultzatzea eta azaltzea eta modu horretan lan egitea, ez? Eta nik uste dut neurri batean hori lortu dela. Egia da, gauza asko geratu direla bidean, egin nahiko genituzkenak, eta egiteko daudenak, ez? Eta burruka bizitza dagoen bitartean, da personak geran bitartean, burruka sano bat, zango nuke, jarraituko du, ez? Eta bakoitzak bere interesak defenditu behar ditu. Eta, bueno, era horretara pixkat ikusi dut gure papela. Eskerrik asko, Jon.